Hola, buenas tardes a todos. Yo antes. Arratsaldeon denoi, eskerrak eman nahi nizkiuke Jon Banbili ona etortzeagatik, eta baita ere zuei guztioi eskerrak entzutera etorri zaretelako, eta noski eskerrik asko San Telmo Museoari elkarrezketa hau hartu duelako. Nik Maria Luisa Valenciagak esan duen bezala idazlea naiz, baina arratsalde hontan idazle gisa nago hemen, Jon Banbilin idazle gisa. Bere itzultzailea izateak, beraren gandik oso hurbil egon arazten hau, baina aldi berean, zuen gandik ere oso hurbil. Itzultzaile batek, itzultzaile bat funtsean irakurlea da, eta zuek guztiak irakurleak zarete. Itzultzailea irakurle oso adia da. Itzultzaileak irakurri egiten du itzuli behar duen obra, arreta handia eskainiz xehetasun guztiei. Horrela zentzua hartzeko, itzuli behar duen zentzua atzemateko, transmititu alizateko bere zentzua. Octavio Pazek esaten zuen, itzulpena funtzio espezializatua dela literaturan ia literatur genero bat bere baitan. Badago idazle bat oso ezaguna, Andres Neumann izena du, eta txantxetan, itzulpena eta literatur generoarekin esaten zuen itzulpena fikzio bat dela, fikzio bat, hizkuntza gertakari egiazkoetan oinarrituta. Gainera nik erantzi nahi nuke itzulpena maitasun ekintza badela, ze horretan funtsezkoa da oreka oso zaila lortzea leialtasunaren artean eta itzultzailearen askatasunaren artean. Itzultzea niretzat da irakurketa eskolarik onena, gainera idazketak eskolarik onena asko ikasi dut Jon Banbil itzultzen. Zorionez, itzuli dut obra oso inteligentea sortu duen idazle bat. Eta sakontasunez idatzi duena poesian oinarrituz. Eta guztiok ukitzen gaituzten gaiak, ukitzen ditu berak. Identitatea, oroimena, baitere maitasuna, bakardadea, denboraren iragankortasuna, zegatazka dagoen errealitatearen eta irudimenaren artean. George Steinerrek esaten zuen, Jon Banbil ez hitz egiten, Banbil dela idazle inteligente eta sofistikatuena ingeles hizkuntzan. Nik pintzerkada biografiko batzuk eman aurretik, gustatuko litzaidake esaldi bat aipatzea, berak dio. Jarraitu egiten dugu perfekzioa eta inoiz ez dugu atzematen. Beketek esaten zuen bezala, porrot egiten du berriro. Porrot egin hobeto. Bueno, orain pintzerkada batzuk emango ditut, berari buruz. Eta elkarrezketa hasiko dugu ingelesez, Maria Luisa Valenciagak esan duen bezala. Ondoren tarte bat izango dugu, 10 minutu galderak egiteko. Behar duzuen demora. Jon Banbil, Wexforden jaio zen. Irlanda ego ekialdean, hiru anaia erreben artean txikiena, katoliko bataiatu zuten, baina nerabet zaroan utzi zion sinisteari. Baina erlijioa datu importantea da, ze erlijioak presentzia etengabea du bere eleberrietan, ze gora bere ilunak eliza eta boterea pederastia, denbora luzez estalia, etzen unibertsitatera joan berak erabaki zuelako, zuzentzailea izan zen The Irish Press egunkarian, eta editore gisa, The Irish Timesen geroago. Gero editore gisa lan egin zuen gauetan, eta ezakit bazekien edo ez, baina hitz ez jarraitu zuen Graham Greenmek esan dakoa. Idatzen nahi balin baduzu, izan zaitez editorea, zuzentzaile, kazeten edo prentxaren zuzendatzailea, ze horrek usten dizu egunez usten dizu idazten, eta gero gauez, bokatu dezunean idaztean, hasten zara zuzentzen. Banbil arrakasta izan ordez, harremana mantendu du prentxarekin, eta lankidetza erregularra du literatur kritikarik isa Guardianekin eta New York Timesekin. 25 urtekin argiteratu zuen lehen liburua, ipui liburua, eta 6 urte geroago eman zen ezagutzera eleberri batekin, Koperniko eleberriarekin, hasi zen ondoren etorri zena tetralogia zientifikoaren hasiera.
tituluak dira Koperniko, Kepler, Newtonen gutuna, barkatu, eta Mephisto. Kopernikorekin, tetralogiaren lehen liburarekin, irabazi zuen zerrenda luze baten lehenengoa. Oso luzea da, baina denak dira garrantzitsuak. Gaur hiru aipatuko ditut simbolikoak direlako. Bat da Booker saria. Ingeles hizkuntzan ematen den sarik prestigiosoena Libro de las Pruebasekin, eta gero irabazi zuen Itxasoa liburuarekin bigarrena, Asturiaseko printzesaren letren saria. Eta hirugarrena Franz Kafka saria. Eta aipatu egiten dut, sari importante izataz gainera, badu legenda bat, Nobel sariaren hasiera dela hori. Nik ere apustu egiten dut, zekasunetan ere egia izango da. Banville oso idazle ugaria da, 16 eleberri idatzi ditu, John Banville izenarekin, bakar batzu bakarrik aipatuko ditut, Eclipsea, Imposturak, Ukiezina, Ancient Light, Gitarra Urdina, Betchwood, Alfaguaran berriro editatu dena, eta Osmond Andrea ingelesez argiteratu dena, baina maiatzean argiteratuko dena Alfaguara editorialean. 2006 hasi zen eleberri beltza idazten, izen beste izen batekin Benjamin Black izenez. Naiz eta bera ironiko xamarra den, eta kondizendinta izan bere alteregoarekin, Benjamin Black bihurtu da pertsonai garrantzitsu bat, eta berak baino jarraitzaile gehiago ditu. Benjamin Blackekin idatze ditu Mikel Leberri, eta gainera saria jaso ditu, oso garrantzitsuaz gainera, RBA saria, eleberri beltza, Benjamin Blackekin azken eleberriarekin, bekatua, genero honetan, sari handirik duena, espainieraz, 125.000 €. Beraz, baliteke Benjamin Black ez izatea, Banville bezain, idazle, ez da idazle bera, baina BBC-ek ere egokitu du El Patologo bere lana, eta antzezle protagonista Gabriel Byrne da. Berari gustatzen zaio bere iztea John Banvilleen estiloa eta Benjamin Blackena, baina egia esan Benjamin Blackek berari lotuta gelitu da. Bakarrik kontatuko dut pasadizo gisa, Asturiaseko printzesaren sari eman ziotenean, epaimaiak sari ematean hauxe esan zuen. Sari ematen ziotela, bai, inteligentea eta sakona zelako, eta bai, eta ere bere eleberri beltz asaldatzaileen gatik ere. Honekin, hasiko naiz, berarekin hitz egiten, ingelesez, eta amaitzen dugunean, tarte bat izango dugu galderak egiteko. Kaixo, John. Eskerrik asko. Duela urte batzuk, gonbidatu zintuzten, 7 antologia bat egiteko, 6 ipuitxiki, eta ekarpen hausia izan zen. Gehiago irako ribartzen nuen eta gutxiago. Hau da, bizitza hobia izango zenukea investigatzez bazenu? Bueno, egia esan, bizitza humanoagoa izango nun, gutxiago idatzi izan banu. Baina artistok ez dugu humanoak izan nahi. Guk nahi ditugu artelanak egin, hori besterik ez. Gainera, zoriontzagoa izango nintzen? Hobea izango nintzen, hobea nire seme alabekin idatzi ez banu, behar bada bai. Baina honena hemen da, familiak duen onena da, barkatu egiten gaituztela. Familiak eta seme alabek barkatu egiten digute guk egiten dugun kanibalismo mota hori. Behin gidatzen ari nintzen, autoan joan emaztearekin gaztea ginen, eta ez da baiden ari ginen, ikamika batean geunden, emaztea eta biok, hori lakoak gertatzen dira, saiatzen ari ginen bata beste ulertzen,
eta bata bestearen gana egokitzen, eta emazteak esaten zidan, edo aurpegiratzen zizkidan gauza ugari, ni inumanoan itzela, ernitzela gizakia. Bueno, hori esaten dionik, ba, hori zora garri da, esaldi hori erabilingo dut nire eleberrien. Eta bai, monstruo bat baino gehiago zera, bai, bai, badaki, baina erabiltzak eta esaldi hori, hain ondotera zaizu, eta, bueno, emazteak esan zidan, bale, bale. Beraz, ikasgai handia izan zen niretzat eta beretzat. Hau da, ez dut bizitza konbentzional bat izan, egia esan. Eta zoriontzago izango nintzen idazlea ez banintz. Ba, emazteak ere behin esan zidan, duela urte batzuk, nik esan nion, ba, idazteri utzingo diot. Eta emazteak esan zidan orduan zeingo duzu. Eta esan, bueno, ba, politikan sartuko naiz, eta mundua suntxitu. Benjamin Blacken antzera, sari berri bat irabazi duzu, bekatua lanarekin, Benjamin Black ez hitz egiten hasiko gara. Beti kondeszendiente xamarra izan zara Blackekin, Blacki buruz esan duzu, artista badela, eta bere eginkizuna dela denbora pasa. Eta ze ikuspegi duzu. Ni ez naiz kondeszendientea izan, hain zuzen ere. Behar bada, ez naiz oso, ez dut oso ondo onartu, edo behar bada gaitzetxi egin dut, baina ez da batere arroa Benjamin Black, eta mirestxi egiten dut horregatik, gainera Benjamin Black gaitasuna du konformatzeko nik ematen diodan gidoiarekin. Gauza hoiek babanbileri interesatzen ez zaizkionak. Banbilek nahi du poesia egin, nolapeteko poesia egin nahi du John Banbilek. John Banbili dazleak. Baina ala ere, eleberria ez da, zerbait baldarragoa da, zerbait ahulagoa da azken batean egiten duena. Eta ez da hain artistikoa. Eleberri guztiak artistikoak balira, eleberria hil egingo zen duela demorazko. Beraz, nolabaiteko greka bat badago, eta saiatzen ez, oreka bat mantentzen bi idazleen artean. Ida, hitz egin dezagun orain Nobel sariaz. Esaten da, lehen aldiz Benjamin Black gisa ergiteratu zenuenean emazteari esan zeniola. Hemen txedoa Nobel saria, hori egia alda. Bueno, hori galdetu barko genioke Estokolmoko jende bitxi horri, ea hori horrela den. Ez dakit egia esan. Nik pentsatzen dut danean Nobel saria irabazi ez duten idazle horietan. Proste, bueno, Marcel Prustek adibidez ez zuen Nobel saria, Nabokovek ere ez zuen irabazi Nobel saria. Beckettek istripuren batez irabazi zuen Nobel saria. Baina ez genuke horren beste begiratu behar, ez genioke horren beste begiratu behar Nobel sariari, dirua lortu nahi nuke, noski, ematen duten diru hori ondo etorriko litzaidake. Baina jendeak esaten didanean, sari hori irabazi behar dudala, bueno, emango didazu diru pixka, esaten didate batzuk. Baina, bueno, hau Twitterren idazten bali bada, sekula ez dut Nobel saria irabaziko. Beti zaude hautagaien zerrendan eta nik nire buruari galdetzen diot ea hori ona da, ona den edo madarikazio baden idazle batentzat. Nik ez dut horretan pentsatzen. Urrian, bai, urrian saria ematen dutenean, inozoren bati ematen diotenean eta orduan haserratu egiten naiz 15 minutuz eta gero lanean jarraitzen dut eta kito. Bueno, itzulo gaitezen orain Benjamin Blacken gana, azken eleberrietara. Eta hasten da, eleberria hasten da apaiz batekin, apaiza hil egin dute, pertsona beraz baten etxean, eta oso hasiera potentea da zure azken liburukoa. Eta eleberria hauek kritikatu asko kritikatzen dute Eliza Katolikoa, ustelkeria eta pederastiaz beteta dagoela dio Eliza Katolikoak. Nolabait erantzun aldio horri? Bueno, hori seguru nago. Nolabait
horri buruz hitz egiten dutela. Baina nik egiten ditudan salaketa horietaz, baina uste dut kritika horiek ez ezkidela jola. Beraiek espero zai daude Eliza Katolikoan noiz itzuliko den bere garaia. Eta katastrofe bat iristen denean beritxeko da bere momentuan. Ni gogoratzen naiz fedearen krisi bat egontzela dura denbora bat. Egazkin konpainia bat entzat lan egiten dut, eta konturatu nintzen, jendea bulegotik aterata zela. Hau da, nora joan dira? Bueno, ez aitortzera joan dira. Itzule zirenean, esan nien, baina zuek ez aldu zue horretan sinisten. Ez, baina sinisten dugu aseguru polizetan, hori bai. Eta hori iruditu zitzaidan ikaragarria. Xok antzeko bat izan zen niretzat. Hau da, jainko batean sinestea, esan ez, bueno, eriotzaren beldurra da eta nigan antzatoz. Uste dut, jainko hori, egia esan, nahiko patetikoa izango litzatekela. Norbaitek esan zuen behin, ze motatako jainko kezkatuko litzateke guri buruz. Kuestioa da, bereizketa bat egin nahi dudala Elizaren eta erlijioaren artean. John Grayek, filosofo ingelese batek esaten du, eta ni ados nago berarekin, gutako inork ez du jainkoan sinesten, baina erlijioak oso bertsio poetikoa eta ederra da bizitzari buruz, interpretazio poetiko bada azkenean. Eta nik uste dut hori egia dela. Hemen arazoa da, Eliza kudeatu egin dutela beti gizonek, gainera. Zu seminarioa joaten zarenean oso gaztea zara, ez dakizu ezer bizitzari buruz, eta jainko txikiak bihurtzen dira lur gainean. Gogoratzen naiz, ni gaztetxo nintzenean, nire jaioterrian, ni apaiz baten atzetik ninduan behin, espaloian, eta emakume bat hurbildu zen aurkotxe batekin, eta oso ardun zegoen ere bai. Eta Andrea jetxi egin zen espaloitik apaiza pasatu alizateko. Erakundea gorrotu dut nik. Gustatuko litzaidake erlijio bat izatea, konfort hori sentitzea, hau da, bertsio poetiko hori izatea, bizitzaz, baina ezin dut, hau da, nik ez dut sinesten. Baina Elizak berez bihurtu da monolito antzeko bat, para egitura bat, erori egin behar duena. Baina aberatsegia da Eliza erortzeko. Krisia etorri zenean Espainian, badira erakunde batzuk segula erortzen ez direnak, ba Elizarekin gauza bera gertatzen da. Era hain haundia bihurtu da Eliza Txinan, ere bai, Eliza Katolikoa edatzen ari da, Txinara iritsi da, eta zabaltzen ari da, Txinan barrena. Komunismoa eta katolizismoa dira txampon beraren aldea. Baina aldatu alda Eliza Irlandan 50ko hamarkadatik, eta ez nik uste dut hor Eliza lurpean dagoela, katakumetan dagoela, inoiz ez duzu jadanik apaiz bat ikusten kaletik Irlandan. Jakina daudela apaizak, baina zibilez jazten dira, noski. Baina nik beti identifikatzen ditut, ze eramaten dituzte beti galtzerdi txuriak. Eta horrekin badakizu apaiz badela. Nik sentitzen dut beraiengatik, pena ematen didate apaizek. Joan den urtean, apaiz batek hitz egin zidan, eta esan zidan traizionatua sentitzen naiz. Nire bizitza bizizan dut apaiza gisa, saiatu naiz desentea, persona desentea izaten, nik ez du santu bat izan naiz, baina saiatu naiz zintza izaten, orain lotxa ematen dit. Eta iruditu zitzaidan oso onke garria esan zidana. Giza joa zen, 60 bat urte zituen, eta bizitza osoan, nola esango nizueke,
bizitza osoan, apaiz honek berak pentsatzen zuena, ona zela pentsatzen zuen guztiak kendu gintzioten. Ze iritzi duzu aita santuaz? Nongoa da brasildarra, argentinarra, argentinarra. Sentitzen dut, eh? Sentitzen dut, baina beti nasi egiten ditut. Lagun bat badut, diplomatikoa, eta Brasilera bidali zuten. Sei hilabete pasatu zituen espainola ikasten. Hori akatsa egin zuena. Nire adiskide batek aita santuari horrela esan zion. Alpinista ditzen digu aita santuari, gaur egungoari. Zergatik? Ba, bera delako eskalatzailerik handiena. Gailurreraino iritsi delako deitzen diogu eskalatzailea. Eta Argentinako norbaitek behin elkarrizketatu zuen aita santua eta esan zion. Argentinan, ez zeundenean etzinen hain geniala, eta etzinen hain maitagarria, eta entzinen hain eskuzabala orain bezera, eta aita santuak esan zuen. Bueno, ba izango da jainkoaren grazia. Porrotutxa da, ia esan, apaizak porrotutxa dira, eta Eliza para egitura bada. Hau da, botere egitura bat, besterik ez da Eliza. Eta gizonen boterea gainera. Ez nuke alaxe esan behar, baina harremana du guztiak boterearekin. Bueno, ni zure ingelesa komentaminatzen dizudalako, ez, bueno, Banvillera eta Blackera itzuliko naiz. John Banville, Benjamin Black, hasieran horrela zen, bi eskuak erabiltzen zituelako. Eleberri beltzak ezkerrarekin eta Banvilleen nobelak eskuinarekin. Eta bizitza bikoitza hau islatu egiten da azkenean zure literatur bizitzan eta bizitza pertsonalean. Bi izen dituzu, bi emazte, bi seme alaba, talde, seme alaba batzuk lehenengoarekin, bigarrenarekin beste batzuk, zure kasuan, bikoiztasun hori zalantzari gabe sormen arrastoa da. Baina nire buruari galdetu nahi nioke, ea uneren batean beldur otezaren ez den nortasun anitzaren, anizkoitzaren adibide bat, nortasun multiplea. Argi dagoena da, asimetria ikaragarri gustatzen zaidala. Bi emazte, bi seme, bi alaba, bi literaturizen. Baina, bueno, beste ez izen bat asmatzeko zorian nago. Orduan, hirugarren esku bat beharko nuke, ezakien nola egingo nukeen hori, ea nola lortzen dudan. Denok ditugu nortasun asko. Eta nik beti analogia bat erabiltzen dut. Hau da, bat maiteleekin dago, arkitzen da bere txaila okerrenarekin kalien ateratzen danean. Hau da, beti pertsona desberdinak gara, beti gauden lekuaren arabera. Gaur hemenago zurekin hitz egiten, joan den egunan beste giro batean egon nintzen, beste jende batzuekin, beraz gizakiak gara denok, eta bakoitzak bere burua egin eta berregin egiten du, aldatu egiten du. Pertsona berbera bagina denbora guztian, pentsatu ze aspergarria izango litzateke, pentsatu ze aspergarria. Roboten antzekoak izango gina orduan, denak berdin-berdinak. Beraz, gizakiok asmatu egiten ditugu gauzak asmatu. Etengabe asmatzen eta beharra asmatzen dugun gure burua behin eta berriz. Ni izan ninteke edo izan nezake 20 urte eta izan nitzakeen izen desberdinak. Gazteago banitz 10 izen gehiago asmatuko nituzke, 10 nortasun berri. Egia esan, baina zure galderaren aritik, ea, galdetzen didazun, ea beldur naizen nortasun ugari izateaz. Baina bi izate horren fijazio hori, bueno, egia esan, bai, izan nuen fantasi hori, pentsatuz bakarra nintzela gaztean nintzenean, pentsatzen nuen bizirik irten dako bat nintzela, nire bikia hile gintzen, eta orduan, bueno, mundu guztiak du fantasia hori, ez? Bakarra izatearen fantasia. Baina,
hemen politena da, batzutan etxe bananduetan bizitzea, eta senare emazte bananduak izan, eta gero aurkitzea noizean behin. Beraz, bai, behar bada nik nire erdi galdua. Azken galdera Blacki buruz, ze Bambilen gana pasa nahi dut. Uneren batean pentsatu duzu ura akabatzea, Benjamin Black bukatzea, bai, leberri bat bukatzen dut amakoetzean, esaten dut, hau da azkena. Ez du gehiago idatziko Benjamin Black bezala, baina gero, interesatu egiten zaizkit berriro pertsonaia horiek eta zerbaitek eraman egiten hau pertsonaia horien gana. Hau da, festa batean egotea bezala, mundu guztia pozik dago, mundu guztia maite mintzen zara, eta gero goizean sentitzen zera porrot eginda, mozkortu zarelako, ajea duzu, esaten duzu sekula gehiago, baina horrengo astean berriro gonbidatzen gaituzten. Eta nik berriz ere festa basati horretara itzultzen naiz. Zein da Benjamin Black. Orain John Bambili buruz hitz egingo dugu. Orain hitz egingo dut artistari buruz, idazleari buruz. Zuk zure burua definitu duzu, perfekzioaren bila borroka egiten duen artista zer da perfekzioa zuretzat? Eta bigarren galdera bat dut zuretzat. Badago eleberri perfekturik, eta baldin badago ez. Ezin dugu perfekzioa lortu, ez gara perfektoak, naiz eta saiatu imperfektoak gara. Sekula ez dugu lortuko perfekzioa. Horregatik jarraitzen dugu aurrera. Iris Murdoch, eleberri gile ingelesa, esaten du urrengoak izango dela maisu lan bat, hori esaten du berak beti. Milaka urte bizi iraun ondoren gure arrazak, zenbat egile egon dira, eta beti pentsatzen duzu zuk izango egingo duzula artelan zoragarri bat, baina badaketa razionalki liburu bat besterik ez dudala idatzeko, baina liburu berri bat idazten hasten naizenean beti pentsatzen dut lortuko dudala zerbait mirarizkoa. Eta egingo banu, perfekzio hori lortuko banu, ezinezkoa den hori, orduan gelditu egingo nintzateke, orduan politikara pasatuko nintzateke eta jainkoak lagundu beharko liguke orduan. Lehengo egunean Granadan esan zenuen, zerbait harritu ninduena eta oso interesgarria nire iritziz. Hizketan ari ginen gauza batetaz. Ingelesak uartetik joan zirenean hizkuntza atzean utzi zuten. Eta zuk esan zenuen, ingelesetik hizkuntza berria egin genuen. Huraxe izan zen gure mendekua konkistatzaileen kontra. Eta gero erantzi zenuen, ez naiz etxean sentitzen ingeles hizkuntzan. Eta orduan nik pentsatu nuen, behar bada zure gurasoek eta zure aitona amonek ingelesa hitz egin zutela etxean. Eta zergatik ez zara sentitzen etxean bezala ingelesez idazten duzunean, ingelesez hitz egiten duzunean. Irlandera, gaelikoa, oso oblikua da, zeharkakoa da, eta oso hizkuntza poetikoa da. Hau da, ia ezinezkoa da, adierazpen zuzenak egitea. Hau da, ezin duzu esate baterako ni gizon manaiz. Esan duzu ni nago nire gizontasunea. Ez dago ez. Itza, esan dezakezu ez da horrela, baina ez soilik ez da existitzen gure hizkuntzan. Eta, bueno, txantxa bat egin nahi nuen, bueno, oraindik erabilgarri genuenean hizkuntza hori. Hizkuntza hori oso oblikua da, oso poetikoa, oso hizkuntza ederra da.
eta galtzea guretzat porrot handia izan zen. Baina, alik eratekin handien atera genion, ingelesa mantziguten, eta hartu egin genuen ingelesa, eta zerbait berria egin genuen ingelesarekin, eta begira zer egin genuen. Begira, ze idazle izan ditugun, James Joyce, Samuel Beckett, Jade Wild. Jo, beraz, hizkuntza hartu genuen ingelesa, eta aberastu egin genuen, eta hizkuntza ambiguo bat sortu genuen. Ambiguotasuna asko gustatzen zaigu gure hizkuntzan. Eta ingeles eleberriak George Orwelli lengomendioaren jarraitu nahi izan diote. Hau da, prosak izan behar du edalontzi argi bat bezala. Eta haren bitartez ikusi behar dituzu kontzeptuak argi. Guk, guri gustatzen zaigu, pentsatzea hizkuntza lehiar bat dela, lente bat dela, lenteek distortzionatu egiten dute, hurbildu egiten zaituzte, urrundu ere bai, eta distortzionatu egiten dute realitatea. Baina oso ederrak dira ematen dituzten emaitzak. Beraz, hori da guk egin genuena ingeles hizkuntzarekin, egin genuen distiratera genio, lehundu egin genuen, zerbait berria sortu genuen ingelesarekin. Hau da, ez du errealitatea aurkezten den moduan. Baina auskalo, nolakoa den errealitatea den moduan, guk bertsio bat ematen dugu munduari buruz, bertsio poetikoa. Hau da dentsoa, trinkoa lodia, eta ambigotasunak ematen dio loditasuna bizi, dik egotearen loditasuna. Ez dakigu zer garen, zergatik gauden hemen, zer egiten dugun. Bueno, nik nire esperientzia zitze egin dezaket, noski. Ni beti harrituta gelditzen naiz, hemen egotea adibidez. Ola, planeta ikaragarri, baina dotore honetan, sekula ez naiz ohituko planeta honetan egotera. Bueno, lehengo unean norbait kexatu egiten zen euriaz. Eta nik esan nion, baina, bueno, euria mirari utxa da. Hau da, kaletik antzoaz, eta bapatean ura erortzen zaizu zerutik. Ez alda mirari bat. Zeruari begiratzen diozu, infinitura begiratzen duzu, eta orduan iristen dira gauzatxoiek, tantatxoiek. Eta ematen du kea dela urruneko gudu baten emaitza. Ni ez naiz sekula ohituko eurira. Egunkaria lan egiten nuenean, bulegora joaten nintzen arratsaldetan, eta udazkena Irlandan oso dotorea da, zerua zoragarria da udazkenean. Eta ni begira ibiltzen naiz, gidatzen dudanean, egunen batean nire buruak atuko dut, bueno, behintzat, nire buruaz beste egingo dut, zeruari begira, nik uste dut ez garela inoiz ohituko. Aurrera jarraitu behar dugu gure bizitzarekin, hemen bizi behar dugu planeta honetan, baina hala ere, oraindik ere misterio hutsa da zer egiten dugun hemen, zergatik nagoen ni hemen, zer ari naiz egiten ni hemen, zergatik gaude hemen, zer egiten dugu. Eta horregatik alegintzen naiz artea egiten. Artea egiten dut hau ez azaltzeko. Baizik eta aurrera egiteko nire bidean. Bueno, beste modu baten galdetuko dizut. Nolakoa da zure harremana ingelesarekin? Ni arrotz utxa naiz ingelesean, nik kanpotik begiratzen dut. Edo kanpotik aztertzen dut ingeles hizkuntza. Guretzat, ingelesa, nola esango nuke? Shakespearen hizkuntza da, batetik. Gainera, hizkuntza batere purua, ez da batere purua, alemana, italiara, purua da. Ingelesa nasketa antzeko bada. Zatitxoak hartu ditu parte guztietatik, guztiz aberatsa da ingelesa. Baina berez, izatez ingelesa ez da nire ama hizkuntza. Nire jaiotzeko hizkuntza, bai da ama hizkuntza. Ba, zein da zure jaiotzeko hizkuntza? Bueno, leku egoki bada artista batentzat. Ze nik kuestionatu egiten dut etengabe lan egiten dudan
bitartekoa edo medioa. Gero adibide bajarko dizut. Bedo emango dizut. Zer ikusia du Nabokovena, Nabokovekin, Nabokovenzat lehen hizkuntza etzen ingelesa. Eta Lolita, ezakete interpretek itzuliko duten hau, baina Lolita, markatu. Ez da egarria, baizik eta ez dakit dela nola esan, edo nola azaldu Humbertek aipatzen du, lehen gizaki bat, gizon gazte bat, birjitasunak kendu ziona Lolitari, eta esan zuen bera izan zela bortxatzailea eta ni terapeuta. Eta hizkuntzaren kanpotik dagoen bakarrak errekonozitzen du terapeuta eta bortxatzailea. Egiazko genio bada, baina hizkuntzaren kanpotik dagoen norbait ulertu dezake eta barkamena interpretei. Aipatu duzu bezala, Lolitak hitz egiten du familiaz. Bueno, nik hitz egin galdetu nahi dizut traumei buruz. Ordenek esan zuen aurrak traumekin ereman ditzaketen trauma guztiak izan berrituztela, hori ona delako aur batentzat. Ereman ditzaken trauma guztiak izatea, behar bada hori ona izan daiteke artistak izango direnak. Zeintzuk izan ziren zure aur garaiko traumak? Bueno, nire trauma izan zen, aurtzaro zoriontsua izan nuela. Eta hori izan da artista batentzat izan dezaken gauzareko kerrena. Behin, pasadizo oso zoragarri bat entzun nuen, Finlandia negoela behin, elkarrezketa batean, poeta ilun horietako finlandier batekin nengoela, poetak esan zuen. Arazo handiak ditut nire gurasoekin, gorroto ditut. Eta ezin naiz liberatu haien gandik, ez dute hil nahi eta bizitza hondatzen didate. Eta horrek zorritxerreko egiten hau. Eta berak esan zuen, bueno, mani nire gurasoak gustatzen zaizkit, eta Finlandiarrak esan zuen, ba, zuk arazo bat duzu, gurasoak gustatzen bazaizkizu. Beti kontatzen dut historia hau. Eta bai, nik uste dut aurrak maitatu egin behar direla. Baina erakutsi egin behartzaile aurrei ze ikaragarria den mundua pixkanaka sendatzen joan daitezen. Egia esan, aurrak ez dira existitzen. Heldu txikiak dira. Egiten dute aurrak balira bezala, bere gurasoak gaizki ez usteko. 11 edo 12 urte dituzunean jadanik badakizu guztia eta jadanik ikusi dituzu zure gurasoak maitasuna egiten, amodioa egiten, dena dakizu. Baina egiten duzu jakingo ez bazenu bezala. Eta horrela ez dituzu leku txarrean uzten. Eta hori akordio zoragarria da. Helduen artean eta heldu txiki hoien artean eta jadarik hasi diren hoien guztien artean. Nik uste dut emakumeak hasi egiten direla, baina gizonak ez. Nire semea labek 40 urte dituzte eta oraindik ere ikusten du begirada hori beren begietan. Esan ez, non, nora joan da ama? Ama non dago? Badakete mendi da bilera, baina ama non dago? Nik ama hori galdu nuen 4 urte nituenean. Zer gertatu zen? Neskak, agian, aitaz maiten minutaz daude, baina badakete bere aitak ze parregarriak diren, mutila handiak bezala dira. Ta nire alabak, aztertzen ditudanean, ba gogorazen ez 10 urtean zituztenean munduari begiratzen ziotela, esan ez, hau badakit nola egin, badakit zer egin behar duen. Nire lehen emaztea,
eskolako irakaslea zen, eta esaten zuen neskak aztertu egiten zituela, behatu egiten zituela, eta neska azkarrenak. Neska azkarrenak ikusten zituela, eta konturatzen zinen, bueno, egiten zutela tontoak balira bezala. Hori adibidez, ondo zen mutilek zuten harremanetan ze horrela erlajatu egiten ziren. Egia esan ezak izan zen galera. Berdin du, ze demorari gabe gelditzen gara, eta salto egingo dut, zure haurtzaro zoriontsu traumatiko horretatik, orain aldira. Gaur egun duzun da din horretara. 71 urte dituzu, egile oso errespetatua zara, idazle errespetatua, gustatuko litzaidake jakitea, zer ematen dio adinak zure idazketari. Bueno, pixka bat hobetu egin dezake dela, hasieran 12 urtekin baino hobetu idazten dut, baina oraindik ere praktikatzen ari naiz. Oraindik ere espero dut ikasi egingo dudala idazten, hobetu idazten. Ez nau jakintsua ho egiten, guztiz kontrakoa. Bihurtzen ari naiz gizon ero batean. Baina ez da arazo bat. Nahi dut zoro bat izan, ze horrela denetatik egiten utzeko didate. Esate baterako nire adinaren gauza zoragarrienetako bat da, egin izan zaitezke oso intimoa emakume gazteagoekin, ba, eskua ukitu dizaiokezu, gaztei hori egin izan banu gaztean intzenean, berala kenduko lukete eskua, edo zerbait etorri beharko luke ondoren, gaur egun ez da zer gertatzen, 71 urte dituzu, eta ukitu egin ditzakezu. Eta gustatzen zain, gaina Espainian egotea zoragarria da, ze gaina elkarri musio ematen dizkitu, eta nik musio ematen dit emakume den bera guztian horrela horri esker, ikusten duzu norbait, eta berriro ikusten duzu, eta berriro ematen diozu musio. Beraz, behar bada, hori da abantaila bakanetako bat jaitzek esaten zuen, zergatik ez dira egongo burutik jota zahar guztiak. Hau da, erome mota horretaz ari zen. Bueno, orain pasatuko gara, elkarrezketaren azken parte zorora. Hitz egin dezagun pixka bat politikaz, hitz egin dezagun gaur egungo garaiez. Seguru nago, adinak, ikuspegi, lasaiago bat emango dizula, edo eman behar duela munduari dagokionez. Eta esan egin nahi dut, eta horregatik irakurri egingo dut. Ez dakit Kataluniako gertakariak jarraitzen dituzun non eskualdeko gobernuak, Errepublika oso labur bat aldarrikatu zuen. Zu Irlandaiarra zaren aletik ezagutzen duzu herri banatu bat zer den. Zer iritzi duzu abertzaletasunaz, nazionalismoaz? Bueno, oso arrokeria utza izango litzateke nire aletik adierazpenak egitea gaur egungo krisiari buruz, herrialde honetako krisiari buruz, gauza oso larria irutzen zait eta zuekin bat nator. Besterik gabe esan dezaket Irlandan, nazionalismoak etzigula ezer 2035 urteko gerra besterik etzigula ekarri. Heriotzak, hilketak, errugabeen hilketak ezertarako utxaren truke. Etzen inolako konponbiderik egon ondoren. Gogoratzen naiz Green, egilea oso ausarta, bera. Eta gerraren amaieran lehen ministro bihurtu zen Ipar Irlandan. Eta afaltzen ari zela irako liderren batekin, esan zuen, bueno, horretarako balio zuen gerrak. Ba, oso ondo, oso ondo. Nazionalismoa pozoia da. Eta gainera nazionalismoa itxu egotea bezala da. Nork bere burua itxutzea. Ni oporretan nengoen Irlanda hegoaldean, Corken, eta denda batean joan nintzen, saltoki batera joan nintzen,
ondoko konderriko mugatik kilometro gutxira. Eta han bergetan ari ginela. Eta dendariak esan zidan, futbol partida ikaragarri garrantzitsu bat egongo zela Irlandan urrengo gunean, eta ondoko konderria zen, Kerry Dublinen kontra, Kerrytik oso gertu geunden. Eta herrialdearen zati horrek gorroto du Dublin. Dublin hiriburua, eta nik esan nio, bueno, zu Kerryren alde zaude, ez. Ezin zara pertsona horietaz fio. Baina 2 kilometrora besterik ez da bizi. Ondoko konderritik 2 kilometrora besterik ez, beraz mugak armadak sortu zituen. Britaniar armadak sortu zituen 19. mendean. Beraz muga horiek gezurrezkoak dira. Non gelditzen da nazionalismoa? Jendea dena bata besteren ondan bizi da eta elkarri gortatu behar diote lur zati batengatik. Lur zati bat norbaitena delako eta beste zati bat beste batena. Horregatik denak berdinak gara, Kerrykoak eta Dublingoak berdinak gara. Denok gara berdinak. Ni beti egon naiz batasunaren alde, Europar zalea naiz, Europaren aldekoa, eta etxean sentitzen naiz, bai Espainian eta bai Irlandan. Ni Irlandan jaio nintzen, txiripa utzez, gustatzen zait Irlanda, gustatzen zait gure ingelesaren bertsioa, klima gustatzen zait, munduko onena da, mundu guztiak kejatu egiten da, baina niretzat klima perfektua da Irlandakoa. Baina hala ere, Mongolian ere pozik biziko nintzateke. Hau da, pozik izango nintzateke eta atxekabetua ere egongo nintzateke Irlandan bezala. Hoiek klitxe utzak besterik ez dira. Beraz, hori besterik ezin dezaket esan. Ez dut nazionalismoaren aldeko sentimendurik eta gainera uste du pozoia dela. Erresuma Batua zuen aldameneko zuen auzokoa da. Brexitak inpaktu zuzena izango du Ipar Irlandan. Ze eragin izango du hori horrek errepublikan zure herrian? Bueno, oraindik ere esperantza dut Brexita ez dela sekula gertatuko. Utxe egite larrea izan da. Gazteak ez ziren botoa ematera joan, hegoaldekoak ere ez. Sinetxe egin zuten, jendeak uste zuen bezala bere botoa gaizki erabiliko zutela. Eta orduan, Ingalaterra esnatu egin zen. Eta herrialdearen erdia pentsatu zuen hondamendia zela ura. Hauteskunden emaitza alegia. Hau da, ikaragarria iruditu zitzaien Ingalaterra berriz ere isolatua gelditzea. Nik lagun bat dut, behinola esan zuena, iraganean Britainiar armada bombak eramaten ari zela iparraldera, eta gogoratzen ez esan zidala behin. Errepide gehiago egiten balin baditugu, Irlandan, ba, hautsi egingo dugu, paper zati bat balitz bezala. Bueno, txantxa hautsa besterik ezen. Europan gero eta aulagoa ematen du. Brexita, nazionalismoaren sorrerak, eskuin muturraren gorakada. Uste duzu hori dela utopiaren amaiera, Europar proiektuaren amaiera, espero dut ez ez. Espero dut ez dela Europaren amaiera izango. Baina espero dut, honek indartu egingo duela ere bai Europa. Nik Europan sinesten dut. Europaren fededuna naiz. Uste dut gure bidea isilka egiten ari ginela estatu batu batzuk lortzeko. Eta ni, bueno, burokraziaren alde nago egia esan. Gustatzen zait pentsatzea. Goizeko behatzitan lanera doazen emakume eta gizonak, beren mailan lan egiten dutela, bazkaltzera joaten dira, lan egiten dute arratsaldean,
Etxera joaten dira gauean, musu ematen dute elkarri, musu seme alabei, afaltzen dute, altxatzen dituzte, hankan jartzen dituzte mai gainean, telebista ikusten dute, eta kitxo, baina geraude arriskutsuak. Hoiek dituzte ideia handiak, eta nik badakit nola konpondu hori. Joan egingo gara Europatik. Hil egingo ditugu juduak, sortu egingo dugu gerra zibil bat. Hau da, ideia handiak dituzten pertsonak, edo jendeak egiten dituzte horrelako gauzak. Baina burokratak maite ditut. Ez zait gustatzen beraiekin sarretan afaltzea, baina, bueno, joan den astean Washingtonen nengoen, eta afaltzen egon nintzen, finantza ministroekin, ministroarekin, artikulu bat idatzia zuen, Irish Times entzat, eta 18 bat lagun zeuden mai hartan afaltzen, gehien elastiko bat zera maten, besterik gabe, eta ministroarekin sartzen ari ziren, baina nik esan nio, bueno, noraino iritsi gara, zoragarria da. Hau da, politika mota hori Irlandara iristen ari da, politika erlajatu bat. Eta orain suertea dugu, ondo doakigu, eta gu izan ginen, ezkontza homoseksuala onartu zuen lehen herrialdea, eta orain dugu lehen ministroa, gehi dena, eta bere gurasoak indiarrak dira. Nire gurasoak bizitzara itzuliko balira, ez lukete errekonozituko Irlanda. Nire amak esango luke, gaur ez aldaude apaizik, ez aldaude monjik, non daude? Nora joan dira? Eta nik esango nioke, bai ama, eta gure lehen ministroa homoseksuala da. Zer? Eta gainera indiarra da, zer? Zer dela? Ez alda zoragarria. Jendeak emigrazioa hitz egiten du. Eta gaur, elkarrezketa bat egin didate. Bada kale bat Dublinen Moore Street du izena. Eta hiriaren erdialdean dago eta garai batean merkatu bazen. Non emakume adinekoek, baserritarrek, barazkiak saltzen zituzten. Eta frutak, nahiko txarrak, baina bueno, saltzen zituzten. Eta postu horiek kalean zeuden. 30 urte ara ernitzera joan, eta behinola handik pasan nintzen, nire gauzetan pentsatzen, eta musika bitxi bat entzun nuen. Eta bapatean konturatu nintzen, postu guztiak, nigeriarrenak zirela, eta horregatik entzuten zen Nigeriako musika, no nahi, saltoki gehienetan, postu gehienetan, nigeriarrak zeuden, beren txirikordak eta beren rastak egiten nigeriarren antzera. Eta denda horiek guztiai begiratu, eta ikusita emakume horiek, ipurde haundi zora garri horiekin, hilez beteta, eta musika nigeriar hori, eta oraindik ere han zeuden Dublingo baserritar horiek bere marazkiak saltzen eta esan nuen hori zoragarria da. Hau da, Irlanda bihurtu da herrialde multirazial bat konturatu ere egin gabe. Eta pentsatu nuen. Arazoak egongo zirela, baina ez. Eta harritzena ez, baina uste dut Irlandan hazi egin garela. Eta Britainiar pobreek Irlandate joaten direnean eta mugimendu hori egiten dutenean, katastrofearen mundu hori egiten dutenean, gu izango gara ingeles bakarrak Europar Batasunean orduan. Eta orduan gure herrialdeak merezi zuen indarra izango du, beraz gu izango gara agintariak orduan. Eta esango nuken azkenuko gauza, da jendeak hitz egiten du alemanei buruz, eta badakigu iraganean gaizki jokatu dutela, baina Angela Merkelek esan zuen, ez ba dugu uzten Siriako errefuxiatuei hemen sartzen, nik ez dut herrialde mota honetan bizi nahi, eta nik esan nuen hori mirari utxa da hori esatea. Entzute Alemaniako kantzilerra hori esaten, gelditu Europan. Gelditu gaitezen denak elkarrekin, eta ez gaitezen banandu sekula. Hori da nire manifestua gaur Espainian, gelditu. Pues con esta nota. Bueno,
Ohar Europar honekin amaitzen dugu elkarrizketa eta orain hasten da galderen txanda. Nahi bali baduzu galdera batekin? Bai, mikrofono bat orba dago, mesedez mikrofonoa erabili. Bueno, muchas gracias por esta deliciosa velada que nos habéis dado, breve pero intensa. Le quería decir al autor del que he leído sus obras como Benjamin Black, que me encanta su forense detective, simplemente una cosa. Tenemos un poeta en España muy querido por muchos, Antonio Machado, que en su retrato personal dijo una frase que se me ha quedado grabada para siempre. En todo su retrato personal hay un verso que dice: me debéis cuanto he escrito. Transmítele por favor a John Banville que le debemos todo lo que le ha escrito. Norbaitik eman berko lioke entzun gailu bat gizonari entzun dezan galderak ingelesera itzulita. You owe me all what I've written. And mesedez, azafateri esateko Banville andreari eman diez zaiola entzun gailu bat. Bai, kanpoan ere badaude entzun gailuak. Dice que esa es la pregunta, el tipo de preguntas que le encantan. Preguntarte a ti, permíteme que te tutee. Me ha parecido excelente sus traducciones, o sea, muy, muy, muy pertinentes. Y sobre la cuestión vidriosa de la traducción, hay unos apuntes de Ortega y Gasset sobre la traducción y casi diría, él afirma sobre la imposibilidad de traducir, que traducir es otra cosa. Y hace poco me he encontrado con una edición muy reciente de estos tres escritores italianos que firman con el seudónimo de Booming, en una de las obras ambientadas de la Revolución Francesa que se titula El ejército de los sonámbulos. Como he podido tener también en mis manos la versión italiana de estos autores, como leo italiano, he podido ver la catástrofe que se ha perpetrado en la traducción española por parte de Alfaguara de esto. Entonces, creo que es una profesión muy de riesgo la tuya y muy delicada. O sea, que hay que tener mucho cuidado porque si no se puede destrozar una obra. Bueno, yo voy a contestar muy brevemente, más que nada porque el protagonismo esta noche es el de John Banville. Creo efectivamente que es una profesión muy arriesgada, que es una profesión muy difícil, lo que decía antes, que hay que mantener. Uno persigue el concepto de la noción de perfección de la que antes hablaba Banville. Aquí la noción de perfección es encontrar el equilibrio dificilísimo entre ser fiel al autor, a la autora, ser fiel y al mismo tiempo tener la libertad para transmitir lo que él quiere decir. No hay traducción literal, una traducción literal es pésima. Una lengua se transforma al pasar a otra. Por eso es tan difícil, porque uno tiene que conservar el espíritu del autor original transformándolo sin alejarse. Por eso cada traducción es distinta. Si la traducción fuera una ciencia, todas las traducciones de una misma obra serían iguales. Respecto a lo de la traducción de la editorial Alfaguara, te remito a cuando salgamos. Tienes aquí a la editora de Alfaguara y lo podéis hablar, que yo creo que es mejor. ¿Os parece? Y así permitimos que... Sí, pues luego lo habláis así a la salida, que es mejor. Por si hay alguien que tenga una pregunta para John Banville. I absolutely agree. Rebatados, no. Mr. Banville, a question in English. Galdera bat ingelesez, Banville jauna. Zuk idatzi dituzu eleberri bikainak lehen esan den bezala. Astronomei buruz idatzi duzu, zientzialari buruz, Kopernikori buruz, Keplerri buruz. Momenturo batean pentsatu duzu idatzi nahiko zenukela eleberri historikoren bat Galileori buruz, eta
zure ustez zer iruditzen zaizu? Zer iruditzen zaizu Galileoren errenuntziaren kasua akusatu egin zutenean Galileo, ze iritzi duzu horri buruz? Galileoren akusazio hori buruz. Behin Steinerrekin afaltzen ari nintzela, duela urte batzuk esan zuen. Berak pluralean hitz egiten zuen, esan zuen, gustatzen zaigu zure Koperniko, gustatzen zaigu zure eleberriak, baina Galileorekin ez duzu egingo, ez da? Ezin izan dut Galileoren liburua idatzen. Zientzialari tekniko bat zelako, eta bere handitasuna ziren bere esperimentuak. Kepleren eta Kopernikoren kasuan, bere handitasuna oinarritu egiten zen, eman zituzten irudimenezko saltu horietan. Beraz, Galileo ez zitzaidan interesatzen tekniko hutsa zelako. Zuk aipatzen duzun nozio hori, bere sinismenen ingurukoa, interesgarriak izango ziren, noski. Baina nik uste dut Galileo kuko egin zuenean, errenuntziatu zuenean, Galileok egin zuen errenuntzia hori, bere sinismen guztiei uko egin zienean, ala ere, oraindik ere, etzen gelirik egon. Hori da handiena, hain zuzen ere, uko egite hori. Galileoren uko egitea. Baina Kepler esate baterako hain izaki zoragarria zen. Arrazoiren batengatik Keplerrek behin eta berriz idatzi zuen, eta Galileoren kasua nik uste dut guztiz desberdina izan zela. Ezin izango nuke olako pertsonaia bati buruz idatzi, baina gustatzen zait bere ideia, zuk aipatu duzun ideia hori uko egiteari buruz. I was wondering whether... Pentsatzen ari nintzen, irlandera hain importante izanik, gai izango zinake irlandera zidazteko? Ez ez. Ze gaelikoa ezintzen ikasi eskolan geundenean. Eta independenteak bihurtu ginen 1920 urtean, 20ko hamarkadan. Eta gure ideologo fasistek hartu zuten herrialdea. Eta helburu ideologiko nagusietako bat izan zen gaelikoa berriro ez hartzea hizkuntza nazional gisa, baina hori ezin zen egin. Ordurako hizkuntza desagertua zen, bortxatu egin gintuzten, behartu egin gintuzten ikastera, baina matematika balitz bezala. Beraz, hortik ezin zenituen esaldi jostagarriak egin edo esaldi ederrak egin hizkuntza horretatik. Eta bosta jola zuen, amar bat zuen, zure, zure azterketetan irlanderan huts egiten bazenuen, ez bazenuen gainditzen. Horregatik, kanpaina horregatik gorrotatzen bukatu nuen, orain asko sentitzen dut, baina esango dut ezera nire errua izan, baizik eta ideologoen errua izan zela ura. Hau da, bortxatzea, behartzea, nozio nazionalista hoie jendearen gan, batez ere aurrengan kremen handia da. Beraz, hizkuntza ederrori galdu egin genuen. Gauza, bikain bat bat dute hizkuntzek, esate baterako, Alemanian badago marazki bizidunetako pertsonaia bat, eta badago gizon bat beste bat itotzen ari dela marazki horretan. Baina, pertsona hori, guztiz lasai zegoen eta zergatik aditzaren zai zegoelako, ze alemanean aditza amaieran dator, baina irlanderan alderantziz da aditza hasieran dator. Eta hemen arraroena da
irlanderaren erudituak alemanak direla. Behar bada, inbertsio oso honetan zerbait erketu dute, interesatzen zaiena. Irlandera oso hizkuntz ederra da. Entzuten dudanean, natiboei entzuten diedanean, irlandera hitz egiten, musikaren antzekoa da, musika galdua, oso tristea da. Baina, joan eginda Irlandara. Irlandera joan eginda. Le habrán preguntado muchas veces. El éxito de su patólogo, el éxito de su patólogo forense en las series de la televisión, ¿han influido de alguna forma en su forma de escribir y han influido también en el conocimiento ya no de las obras de Benjamin Black, sino también en la otra versión de su personalidad literaria? La de John Bandy. When Benjamin Black was... Did this adaptation influence your writing of Benjamin Black? And did it influence as well your writing as John Banville? No. I had nothing to do... Ez ez, nik ez dut inolako zer ikusirik telebista txailekin, ez dago inolako loturarik. Ez bada behintzat, jatorrezko liburuak idatzen dituela. Oso ondo dago, ze horrela, ezin didate aurpegiratu. Gidoiak idaztea telebizaren zat gauztiz, desberdina da. Benjamin Blacken lehen liburua idatzi nuenean, Kristinen sekretua egokitu egin nuen telebistantzako idatzi nuen gidoi batetik, baina gero filma izango etzena. Eta konturatu nintzen, ia lerro guztiak berri datzi behar izan nituela. Ez baitzuten balio eleberri baterako. Pantalla bat entzat idatzen duzunean, idatzi behar duzu, inolako floritura literariorik gabe. Azkenean, bizia aktorek ematen diete, eta baita ere argazkilariek, eta artistek, eta jantzi arduradunek, eta makillajek, eta argiek, ez du nirekin zer ikusirik. Nire gustatzen zait pantailen zati daztea, oso erraza delako. Ez duzu ezer komplikaturik egin behar. Besterik gabe oso elkarrezketa planoak dira. Eta zoragarria da, entzutea nola norbait, teka esaten duen elkarrezketa hori pantailan, aktoreak bintzat izaki bizitunak baldin badira. Hori da beste kuestio bat. Zoragarria da. Hau da, aur jolas bat iruditzen zait. Gustatzen zaizkit filmak eta gustatzen zait telebista. Baina... Pasan nezake bizitza lasai asko gidoiak idazten. Bakar batzuk egin ditut, baina gutxi iritsi dira pantailara. Eta batzutan, gidoi bat idazten duzunean, zoragarria da. Gero ordaindu egiten dizuten naiz eta gero ez pantailara ez iritsi. Baina nola nahi ere ez du inolako eraginik nire prosak. La última novela que se ha publicado en España de Benjamin Black se ha publicado con el título de Pecado. Cuando el título original en inglés es Snow, nieve. ¿Qué opina el autor de estos cambios de título que en principio parecen un poco, no sé si arbitrarios o gratuitos? The novel that won the RBA prize, the original title was Snow, but here it was translated as Sin. What do you think about this title changing? I don't know Spanish, therefore... Nik ez dute espainera hitz egiten, beraz ezin dute epaitu, fidatu egin behar naiz. Pentsatu behar dut hori izan daitekela erabaki honena. Me está diciendo, es que en primera fila tenemos a la editora de John Bambi, María Fase de Alzaguán. Balbil... Porque hay una novela de Orhan Pamuk, el escritor turco, el novel turco, que se llama Nieve.
Puede que sea eso, puede. But I can tell you that when I come to... Baina esango dizut, hasieran Keplerren tituluak Kepler zen besterik gabe. Baina gero papatean de posten atera zen liburu bat, liburu italiar bat, inorako zer ikusirik ez duen titulu batekin. Eta esan nuen, hau zer da, aldatu egin zioten izenburua, niri galdetu ere egin gabe, niri liburua zen. Haiek deitu zioten ardoa eta izarrak eta Keplerena zen. Ez dut ulertzen beraz, orduan idatzi nien eta esan nien aizue. Hau da, esate baterako, nik hartuko banu, oeramonko banu, nire semea eskola batea, eta esaten didate ohar batekin zuzenariak, ez aldatu egin diogu izena eta obri deitu diogu. Bueno, gutxienez abixatu edo galdetu etzea bazuten, gutxienez galdetzean iri zer utzi zitzaidan aldatzea. Baina, egia esan, fiatu inbar duzu, hau da, esanaia egokia izango dela. Beste hizkuntza arrotz horretan dagoen esanaiak benetan transmititu egingo duela. Berregite amarroko amarkada liburu, amam liburu bat bazegoen, goiko espazioa zuen izena. Hau da, goran beti espazioa dagoela. Langile baten historioa zen, eta esan nahi zuten, bueno, beti dagoela leku bat goian horrentzat, pertsona saiatzen den horbaitentzat, eta ganbara deitu zioten. Bueno, arratsaldeon. Irakasleren batek izan aldu, zure irakasleren batek garrantzia eman zion artea zure hezkuntzan, nik ingeleseko irakasle bikaina izan nuen eskolan. 13-14 urte nituenean. Eta bera eta ni eskolan hasi ginen egun berean. Ni bere gelan nengoen eta bere irakasle lehen irakasle eguna zen. Eta ikasleen arpegiei begiratzen zien eta ikaratuta zegoela ikusten zen. Eta esan zuen, bueno, hasiko naiz arazo handi batekin. Out of a Nightingale zuen izena. Era, bueno, liburu aurrean nuen, eta irakurri nuen eta esan nuen. Zati bat irakurri eta esan zidan, esertzaitez. Eta arrez gero, adiskideak egin ginen, irakaslea eta ni, ze nik uste dut gustatu egin zitzaiola, ikasle horrek jadanik poema ezagutza irakurri aurretik, eskolan irakurri aurretik. Irakasleek ez dute irakasten. Irakasleek erakusten dizute zuk zure buruari irakasten, gutxienez onak direnak. Irakasten dizute zure buruari irakasten, ni ona nintzen horretan. Eta oso oroitzapen egokeak ditut irakasle honetaz, nire buruari irakasten erakutsi zidan. Baina galdera baldin bada, ea norbaitek inspiratu ninduen, nik uste dut guk gure buruak inspiratu egiten ditugula. Nahi baldin baduzue orain, kanpoan mai bat dago liburuekin, eta nahi baduzue sinetuko ditu nahi zanez gero.